dut. Nik irabazi diat. Zugur puntarekin zintapuskatzeak ez di balio, txikito. Ez du la balio zintapuskatzeak? Ez du balio, ez. Aizak, Marino Lejarretak esprintean beti buskatzen dik zur puntarekin. Begira, Marinok ez dik esprint badira bezi beren bizitza osuan, Beraz, alfera dutari. Eta txilburrarekin balio aldu buskatzea da. Bai, noski reglamentua jartzen dik txilburrarekin buskatzea, admititua dagoela. Beraz, konforme, hi. Nira bazle! Irabazle, lehenengo izan nahi zenez, ini musu bat. Bai! Dani bigarren nahi zenez, bi musu! Bueno, ba. Zabezaldi, eh? Piter. Horrengo zarek maile egezitu, gara ipateko abezela goxeak, eh? Horrengo arraspatu iteitek, gara? Baina, txurra baina. Egi izan, gonto. Marino! Marino de Garreta! Eta orain, Dolphin Blues Band! Every day when I get up, I say, way too much to wear today. Every day when I get up, I say, way too much to wear today. You had to hurry up your purse and start a new life. Let's see where the task comes. When the times come, feel the world falls on me. Sister, there's Princess Car, and I couldn't stop her. I ran.
Eskerrik asko, Dolphin Blues Band taldeko musikariak. Eta orain, hor non bai. Oga, gaurko lehiak ideak. Berrogeita lau. Berrogeita lau. Zein da berrogeita lau, azkar? Non da berrogeita lau? Eta zein da txikitsua? Xavier. Xavier, zer gehiago? Zurupe. Eta nongoa, eta guzteria dina. Zumarrakoa eta amazazpi urte, gaztetxo. Zurra, zure, xeri, xeri, lato. Xavier, beste numero txobat. Saldoa tiene nahi? Berriro, berriro. Oh! Ige feiten dute. Eunda hogeita mar. Eunda. Eta zu nongoa? Aranikoa. Eta izena, eta hori dena? Mikel Goikoetxea. Hogeita bi urte. Hogeita bi urte, eh? Galderak. Marilo Lejarreta, txistularia. Utxistularia, geba. Txirrendularia, eh? Da gaurko gonbidatu ba eta berari buruzko galderak, eh? Entzun. Hor non bai? Zein da Marino Lejarretaren jaioterria? Behin, berriz, ala askotan! Berriz. Ea, zuretzat, asmatu du Xavierrek. Zure Xavier esan diazu? Mikel. Ah, Mikel hartuta nengoen. Zun. Zein da Marino Lejarretaren egoera edo estatu zibila? Soltero, mutilzar ala fraile. Soltero. Kasi. Bai. Zuretzat, bigarren galdera. Ha. Marinok badua nahi bat urte askotan bera bezala txirrindulari profesionala izandakoa. Nola du izena honek? Ismael Pantagruel ala Carlos Gardel! Ismael. Baita. Nola dakiten, Mikel. Entzun, nola du izena Marinoren amak? Zun ondo. Marta Sánchez. Francisca a la José Luis. Francisca. Me José Luis jartzen du. Francisca. Ea, zure eta dizugarren jarte da, baina. Lana dakizue, eh? Hiru titulu hauen arteko bat, ez du oraindik Marinok lortu. Entzun ondo, eh? Bat ez du lortu. Berrizko faraoia. Gipuzkoako kirolaririk onena. Txatoen sari novela. Berrizko faraoia? Oh, baina hori, jakina lortu dula mundu guztia esaten dio berrizko zumea, berrizko faraoia. Oa, indik ez diote txatoen sari novela aurten Kamilo Jose Zelari eman diotelako? Zaltzen, inzepeno, Mikel, zure aukera. Marino dudatan dago? Zein ekipotan sartuko den. Hiru hauetako bat, ala ere, ez dago aukeran. Bat ez dago aukeran, beste biak bai. Ea zein den hori. Fagor, Club Deportivo Alavés animo, pues, a la 11! Aukeran ez dago nesan behar ez? Club Alavés animo, pues, ez? Onza, te bango dizu, zorri xe bai ez! Xabiertxo, ze pena. Galdo induzu? Berdin dio. Berdin ez dio, defensa txikia bat dago, ez? Txikia. Txikia? Hone zen nahi du, automobila zen nahi du? Ez, berdin dio. Urrengo batean izango da. Argi, aurba. Mikel, tira bat dizu, holo dake bango dizu. Saria? Epa.
zareten. Listoak dira gure. Gure lehiakideak. Dana dakite, eh? Printzeak ematen zuze. Gehitu alduzu periodikoan. Felipe Borbon printzeak. Ikasarlo guztietan, asignatura guztietan, sobresaliente lortu du. Ni printzea izan ezkero lortuko nuke, eh? Eta erragizan da gehiago. Matrikula ere lortuko nuke. Baina, mira, gauza guztietan matrikula. Nork lortzen duen badakizu? Joni Melvilek. Horrek bai gauza guztietan matrikula lortzen duela. Aurrera, Joni. Itxasoa laino dago, marinoren faltan nago, nik zuzaitut maiteago,
loran piñonek dokina baino nik zuzaitut maiteago tamargo kanka sartea baino Marino, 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 contigo me quiero casar. Marino, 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 contigo me quiero casar. Itxasoa laño dago, marinoren falta nago. Nik zuzaitu maiteago Jokin Mujikak kaidak baino Nik zuzaitu maiteago Turreko maio horia baino Marino, Marino, Marino Contigo me quiero casar Beratzara Ta sentimentuz Ere bai Izanai Ote duzu Sirena honen Ez kongai Submarino Horizantia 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 Submarino Horizantia Horizantia, horizantia Nirekin ezkontzea Ez ote duzu onena Ezkontza bidairako Erosiko dut tandena Submarino, horizantia Horizantia Thank you.
Berrizko dantzariak izan dira hauek, berrizkoak, Marinoren herrikoak, eta? Bai. Eta zu bezalako buruzagi bati ez zion, ez dut uste mina hundirik emango zionik zure ordez, zure ore hortamintzat Marino altxatzeak, ez da? Bapes. Mila esker bat berrizko dantzariei, eta horren arte, agur! Para hoy, zume, titulu asko jasotakoa da. Baina, zerbait izatekotan, bera, ziklistarik aerodinamikoena da. Estima hundian du jendeak, hola, etxitzen duen mutila ez delako. Begirada espeziala du, aitortzen du emakume batek baino gehiagok. Baina lotxatiegia da. Aurten, 127 egun pasat ditu bizikleta gainean. 35.000 kilometro egin. Eta oraindik funtziora etortzeko adorea eta umorea du. Marino Lejarreta. Marino, txikitatik datorkizu ziklista izateko zaletasun hori? Bai, ni uste jaiotatik, jaiotatik nakan bizikleta bat, dendaz goratzen zelako, baina... Bai, eh? Etxo gara, etxerretik gora eta bera, eta... No, errolketak asko gehiago. Hasi eran beti lurretu zir zamar, baina bera, minik izan hartzen gazetan ez. Baina, zein izan tenuen lendabiziko bizikleta? Ez nahiz goratzen, baina neurea 16 urtekin hartu nuen. Baina ez nahiz goratzen, gaztien etzen, orduan. Alere, Marino, zeu txikitan dik diozu, zinela zaletua, baina ziklista aurretik zinen beisbol jokalari izan? Bai... Egia da? Hombre... Berrizko mutila eta beisbolean, baina zer da? Kusia, ezke, nire ernego guztiek eta palokin botatzen zen kanpora. No ze meinen aurretik eramaten joan batzuk eta palo gogorra da eta... Beraz, zure anaietatik, anaian gandik palo asko jasotakoa zera zu, Marino? Ba, bastante. Orduan zan, legia zan, ba, inertzuena eta ba, ebre unditzeko ziren. Horregatik egin zera ingo gorra beraz. Bai, hori zigur, zigur. Oain zen buruzko giroa daukazu, familia, no? Hendik ere makillakin zabizate, o...? Oain dana aldatu da, oain jo, bako, hombre... Zen buruzkoa da, zen? Zer egiteunte familikoak, zure aventura ikusten dituztenean, telebistan, eta... Ba, gauza gondor dizen nien oso pozik goten di, baina txarto dizen nien, benez, etxakuten nez atrebitzen asko. Baina, bueno... Inventatze, konzentrazio bat, dolakon bat, eta, bueno... Izan xelbe samarrazka zuen gainera familian, Marino, Ismael, Nestor... Hori galdera hori pasatu egiteko zen, nire aietan amai, o euren aie puntekoa, o... Eta arrebat? No dira? Arrebat iziar la amaia. Oie, normal xo? Normala guai, bira. Normala guai. Eta etxean, asarratu iten dira, zeo ze... Daizketa zen daizunean, asarratu. Hombre, lehen esauten bezala ez nesko, atrebiten etxea juten... Eta etxe zalea zara? Bai, etxe zalea. Eta mora pasatzen zu etxe di kampo eta etxe zalea zara. Bai, etxe zalea nahiz, beti kampoen ibilizkero, ondo asko goratzen nahiz etxekin, eta gehien ez behar, amengo mintikin. Eta etxera iriztu zenean irabazi ondoren, ondo onartu zaitu zenean, amari ze eskatzen diozu lehenengoa. Jana. Euskal amatxo guztien, zera, kafesneazo makin, plas! Ba, txaten du beti, argala aiaitzen nahiz, da orduan, ba, bueno, jana, delen zoza, jan. Kampun ez da bala moten jana, eta. Arrazoi ez daio falta gainera. Adore, etxe zalea da, eta oain, temporada guztia bukatu, ez da gizzen bat egun etxetik kanpota, berriz ez, pasoaz non baitera, urrutikak. Ba, ez da zuizten, pakeien da. Nork ez daitxun pakean? Pake. Eta bitorre, pakean. Haizu. Hankaz gora jaso dutenak, hankaz gora jaso dutenak bere herriko dantzariak izan dirak. Hori bai, baina daren artien, ba, bueno, baketa sonik ez dekat, da hori urrutin, oie. Ez, baina guri bakarrik esan, nora zuazen. Baina ez postalak bidatzen. Nora. Ez da, esan. Ez da, enaz. Ba, bueno.
Botza asko egin da lekora. Botza asko egin da? Bai, bai, bai. Ea. Eta beti... Zambiara. Nik uste asko zobeto Tailandiara. Esan didate, Tailandiako masajeak oso onak direla turra korritzeko. Bai, bai, errazen dugu zu. Beraz, badakizu, marinoagia. Bai, eta norekin zuaz? Bakarriko? Que va, beste nire moroko tipo batzuki. Bai, bai. Masaje jasotera. Eta nak, sekreto, sekreto aduka. Zena gaipatu egitezke? Oiek bai. Bueno, ez da gaitu, endaz etrabitzen izena egizaten. Joder, gero txarto pentatu bila jentik eta. Jendea pensa ez da lan eduena. Sekretetu txikirin bat edo, eren berko digu. Ea, zer da depilazio famatu horretak. Hori nola egiten duzu, depilazio, edo kutsi da. Ba, oin ja, hasi dugu. Ai, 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 ai. Azita daude, marina, zer da. Ez que temporada bukatu da. Eta zein portatu, baina. Nola bukatu da. Eta nolakoan. Ez zi txitxarro ez duzu dugu behar. Aize ekin jauzik jende, da baina zaren nabien bizikletan. Menkutxen ez, 1 milimetro bat dago, eh? Nola egiten duzu depilazioa? Nola egiten duen depilazioa? Besatu, da. Argitza jakin nolak? Bizikletan jute garen, aizeek, ba, kendu egiten duz. Aizeek berak, eh? Ni pentsatu nuen, zaletuak, pasatzen jatean, ah, koskak. Ke ba. Oin horretzak entzen desa moduna aiziek eta guri, ba, igueli guen. Guztiko dugu janka jasen. Makillatu da, ekarriko gainera. Lastima da ez, monolako mutiko ona txintxua dugu dien eta ze gezurtero da ben. Ba, ba, gezurtero utxa. Nira fizio ez da guzurra, baina bueno. Aizu, eta jak ez duzu nahi patzen norekin joan gozera, noborretera, karrera batetan mintzatzen da zure lagunik onena edo, zure lagunik onena mintzatzen duk izan dira. Bueno, alde batetik, ba, elmugako pankartaz da, eta besta aldetik, ba, neskatilak, adekan da zenak ematen lorak edo. Guri, hortokatu zaiguna. Eta karrera maitzen zer egiten duzula, enda biziko da, plas, hundaz egiten duzula. Bueno, udan lehenengo aldo, ba, erari jaiatzen, dana burukan aztega, ba, ure eraten, Coca-Cola hartzen oso zer, dana burukan egiten duz, dana nahi duz oso zer da, eta gero, ba, dutxatzea jutea. Eta dutxatzea joaten zeretenez, hotelera, bensatzen dut, hoteletan, niri esan didate ziklistak nahiko maniatikoak zeratela. Niri oea onelakoa gustatzen zait, niri bestelakoa. Marino ere maniatiko horietako bat da? Ko, horkin ez, baina beste gauz askokin bai, kamisetakin eta galtzakin eta, bueno, dano da, bizkan maniatuko zemarrak. Ez du marino eta botilinean zer ematen duzue? Ene zateko datzen hori, ez du nahi izate hori, zer nahi, zekretu. Ona, ez du zer esan nahi, Baina, hori konezako da sekretu hori. Mutu ematen du, mutiko, ez du zer esan nahi. Ba, kubatak. Ah, ba, esan! Baina, bueno, sekretu guztik eta biztazue. Ja, beste sekretu bat, Marino. Nola konpontzen zerate komuneko lanak karrera baten egiteko? Sekreto bat? Ba, aldan moduen. Ba, karrera azte desan behar duen nien. Ba, bisikleta di bajatu, deskantzo bat hartu. Noza meine bat emak gehatu... Benita zo deskantzua gainera, eh? Ba, hau deskantzua. Noza meine bat emak gehatu da hor galdute, eh? Gizaztu guzi behin. Denpor asko inez gero. Zu beste sekretutxo bat. Zer da txitxarroko egoera horta? Ah, hori juerga bada. Hori usteko, guazte. Nada, Bruce. Tipo cowboy, viva... Con jarras de cerveza dejo las horas pasar. Música en el radio, no me importa el tiempo ya. Locos en la nube del ruido infernal. Este es un chat. Thank you.
Eta zuek, abizena. Gehi, bat! Txaila? Aba! Entzun, pardo! Ez! Baina, moru arraioa. Zinazio batzen. Mañana pasarán por aquí. Son personas cansadas que perdieron las ganas esperando ver. De trovador. Marino, zu bizkaita. Baina hori oso jende kuriosoak formatzen dute, eta haietako bi par... kazetariak... Espa, espa. Ula, ula, gure laguna. Bea eta txirrindulari. Boca toda, boca toda, boca toda, acabó. Boca toda, boca toda, boca toda, acabó.